Lehenengo toma. Bueltak ematen ire honetan alde ona ikusi nahiean, neure burua engainatzean, bakerik ez, airerik ez, buelta eta bueltak neure artean irten bederik gabeko bideak amaieran. Gaur, argazki sesioa. Izorratuta. Hemen gauz berriz be, une nareezak alde batera itxi, eta nareak bilatu asmoz, hemen dator 3. diskua, urrengo unetan utengo da. Ordu desente pasau du, nahiz eta hasiera baten idea errez bat pentsau, kantu zahar batzuk birmoldatzia besterik etzalakoan, lan asko eduki dauen gauza da izan da. Ez dut barnean izorratuta, eta mina, eta hilmina, eta bizitza bizitzeke, eta ni hemen sukan, eta Era baten kantuan jatorrira jodu, bakitzue kantuak sortzen dienean, hasieran biluzik dauz, gitarra bat, ahots bat, gauza gutxiki. Gure izan du diskonetan berriz be gure jatorrira joan eta gure nare horrein topauaz, disko akustiko eta ez akustikoa, ez? Hortik izena akustikoak eta bestelako uneak. Alde ona ikusi nahiean, neure burua engainatzean, bakerik ez, airerik ez, buelta eta bueltak neure artean irten bederik gabeko bideak amaierarik ez duen zeran, izorratuta. Portuellako Groove Studio landu du, hor izan gara egun batzutan, ez izan dau, ambiente honian eta lana inez, ez? Aipatzeko bada, Ruben González Mateos, gurekin izan dela grabazio danean, bere izan da teknikua, azkenetan, masterizazioan, Alvarito egon da, eta azkenian guretzako lujo bat izan da olako jendiekin lan inal aizatea. Eta mina, eta hilmina, eta bizitza bizitzeke, eta ni hemen sukan, eta izarrak, eta izarak, zure usaila galtzen doa, maite une, akustikoak eta bestelako uneak. Gero arte. Zure usaila galtzen